proposamena jaso nuenean, hauteskunde hauetan aurkezteko, Tarabako zerrenda burua izateko, bueno, ba, lehendabizi pentsatu nuena izan zen, ba, une honetan, agian merezi zuela, ez? Merezi zuela, merezi duela konpromisori hartzea. Alde batetik une zailak dira, baina beste alde batetik oso interesgarriak ere bai. Eta bereziki uste dut gainera aukera hau, Euskal Herria Bilduren aukera, desberdinen arteko adostasunean oinarritzen den aukera hau, ezkerretik edo ezkerreko ikuspuntu batetik burujabetza lantzearen edo apostu hau, ba niretzat erakargarria dela, gainera ezinbesteko bidea dela, eta beste politika batzuk egin daitezkela, ba, demostratu dezakegula aukera honen bitartez, ez?